guretzako garaipen hori, garaipen oso garrantzitsua izan da, historikoa esango nuke, guk beti defendatu dugulako harmonizazio fiskal hori Eusko Legebiltzarretik eramatea. Ez da normala Euskadiko autonomi erkidego, esango nuke, txiki batean hiru fiskalitate ezberdin eukitzea. Ni beti esaten dut hemen Euskadin oraingo egoera eta aspaldi bizi izan ditugun beste egoerak ezberdin ikusten dira Madrilen baino. Hori egia izan da, eta bueno, ez dakit, delituak izan badira, epaileak esango duten, ni lehen esan dut, epaileak esaten dutena guk beti errespetu osoz hartzen ditugu, baina egia da hemengo ikuspegia beti ezberdina izaten dela, ez da. Nik uste dut ezetz. Momentu hortan erabaki politiko batzuk hartu ziren, erabaki politiko horiek egokiak izan ziren, eta nire ustez Rodolfo Ares sailburuaren jokabidea oso errespetagarria izan zen, eta horren arabera ez da oso ezberdina oraintxe bertan oraingo sailburuak hartzen dituen erabakiak baino oso ezberdina.